Nanoteknologiaren aplikazioak badaude erlazionatuta nanoteknologia hitzak duen esangurarekin. Nano aurrizkiak adierazten digu tamaino nanometrikoa duten materialak aztertzen ditugula. Hau da, 10⁻⁹ metroko nanopartikulak edo materialak nano egituratuak. Beraz, aplikazioak tamaina horrekin eta tamaina horrek dakarkigu propietateen aldaketarekin egongo lirateke erlazionatuta. Eta oso eremu ezberdinetan, denok ezagutzen dugu mikroelektronikan, zirkuitu integratuetan, zelan dispositiboen miniaturizazioa informazio metatxe handiago bat dakarkigula. Honez gain, gure inguruan ehungintza materialak erabiltzen dira, karbonozko zuntzak materialak indartzeko. Energiaren arloan eguzkitako paneletan erdieroaleak orain saiatzen ari dira ordezkatzen beste nanomaterial batzuetaz. Aleazioetan, aleazio arinagoak eta resistenteak lortzeko bere nanokonpositeak erabiltzen dira. Eta ziur aski denok ezagutzen dugula edo entzun dugula biomedikuntzaren arloan zenolako ekarpenak egon diren. Nanopartikulak badituzte oso aplikazio ezberdinak biomedikuntzan batez ere bi arrazoi nagusietatik. Lehenengoa, tamaina, nanopartikulak horren tamaina eta gure gorputzean garrantzi biologikoa duten molekulak tamaina nanometrikoa dute. Hala nola, azido nukleikoak edo proteinak, entzimak, tamaino nanometrikoa eta nanopartikularekin elkarrekintzak sor ditzakete eta elkarrekintzaren horren ondorioz edo horrekin lotuta duten aplikazioak. Honez gain eta bigarren arrazoia zera da nanopartikulak badute nukleo bat edo presta dezakegu nukleo metaliko bat propietate magnetikoekin edo propietate luminiszentekin eta horren inguruan nukleoa funtzionaliza daiteke edo babesten da inguratzen da ligando espezifikoekin gure korputzean interesanteak dire molekula biologikoekin elkartzeko. Nanopartikulak biomedikuntzan erabiltzen dira bai diagnosian, bai terapietan, modu edo arlo ezberdinetan. Nanopartikulak gai izan dira farmako batzuk edo botika batzuk garraiatzeko. Hautatutako molekula hauek gehitzen dira nanopartikulei eta nanopartikula hauek gai direnez zirrikituetan sartzeko edo mintxak zeharkatzeko zuzentzen dira edo zuzen daitezke nahi dugun zonaldera. Bestalde, biosentsore modura ere erabil daitezke, hainbat gaixotasun detektatzeko. Eta ikertzen ari da tratamendu modura, minbizirako tratamenduetan, hipertermia magnetiko deritzogun tratamenduetan. Zertan datza hipertermia magnetikoa, nanopartikula magnetikoak eremu magnetikopean ipintzen baldin badira, gai izango dira beroa sortzeko. Zuzentzen baldin badira nanopartikulak zelula kantzerigeno edo minbizia duten zelularen zonaldean beroa sortzen dute eta zelula hauek suntsitzen dute. Aipatu dugu lehen diagnosian eta eremu horretan ere resonantzia magnetiko irudian nanopartikulak erabiltzen dira agente kontraste modura imaginaren kontrastea handiagotzeko. Modu honetan detektatzen dira hobeto gaixotasunak.